berezi juvenilak izan ditugula, juvenil gizonezkoak, hor konsolazio estropada jokatu da, eta hori irabazlea Zierbana izan da 14-48 denborarekin. Txalo handi bat Zierbanaren baina trofeorik ez du, Gizonezko juveniletan, hirugarren saria 14-80 denborarekin, 14-30-80, Zarautz Arraun taldea. Zarautz, txalo handi bat Zarautz tarrentzat. Zarautz. Venga, txalo handi bat Zarautz tarrentzat, Bueno, Gerardo ere bai. Lanak aurrera txaldera, euria gehitzen baitu hemen. Zarautz, beraz, hirugarren. Brontzesko domina Zarautz tarrentzat. Oso ondo, eskina batian jarri eta argazkirako pauso bat aurrera, agintariek eskinetara eta argazki bat hauentza. Holaxe, venga. Holaxe, venga, jarri. Gero hor gelditzu behar zerate, Venga, venga, urreatu batea bestea, ekilibrioa bila argazkiari, hori da. Vale. Eta han gelditzu, lerro hartan gelditzu, bai? Bat egin behar dugu goixan, bai, estrau gainean, hori da. Ez multzuan, A ber, luzetara hor eta agintariak atzi. Seguimos. Bigarren, beraz, Zillarrezko domina eskuratuko du 14-11 denbora eginaz Getariarrak, zatozte? Getariarrak Zillarrezko domina izango dute. Jose Mari Iturrate, Gerardo Graña eta Jose Angel Izarri domina jarri. Venga, txalo handi bat Getariarrentzat. Asilia ikasten da. Ja badakite banderi astin eta zoietik. Venga. Getariarra. Eskinan eta venga argazkirako jarri. Txapeldun orde izatea importantia baita, Venga, holaxe, venga. Para bizka, batzia. Aztei oie, venga. Ederki. Eta Getariarrak hemen jarri zaitezte beste lerro hontan, bai? Lehenian bezala. Vale. Eta juvenil mailan Euskadiko traineria txapelketan garaiak 2018 urtean 14 minutu, 10 segundu, 34 euneneko 14-10-34 Bermio, txalo handi bat Bermio tarretza, venga, 14. Agizena aldaure indiogu patroiari, Eneko González da patroia, Venga, hauei, ¡Alta Bermio! Urrezko domina jarriko diete, Urrezko domina, Urrezko domina jarri, oso ondo, eta Jose Mari Iturratek Euskadiko
gizonezko seniorrekin. Hirugarren saria, beraz, brontzezko domina, 13:26:82 denborarekin, 13 minutos, 26 segundos, 82 centésimas. Orio karraularia, venga, zatozte. Orio, hirugarren. Hona hemen oriotarrak. Hirugarren gelditu dira. Eta brontzezko domina jarri diete. Oso ondo. Bai, ganatu da? Ia, erdian jarri argazki ateratzeko natua. Bai, holaxe. Venga, hor atera argazkiak. Txalo handi bat oriotarrentzat. Ederki. Eta orain eskina berrian jarri. Eskina. Berdin guztiko zeatea hemen da uretan. Bigarren saria, beraz, zilarrezko domina eskuratuko du. 13:24 denborarekin, 13:24:28, Zierbena. Ametxe linea bat egin, ez linea egin lehen da bizi, linea eta venga. Zilarrezko domina eskuratuko dute. Hola, claro. Bai, línea jarri. Pues os ponéis en línea como Dios manda y ya está. Venga, adelante, venga. Ahí. Bai, venga, argazki ateratzeko prest. Hori da. Oso, txalo handi bat, Zierbeneko entzat. Y os ponéis aquí, ¿de acuerdo? Os ponéis aquí. Organizáis una línea aquí. Vale. Guazen aurrera. Gizonezko maila, seniorretan. Irabazleak Euskadiko traineria txapelketan 2018 urtean. Irabazlea Bermio 13:22:06 denborarekin, 13 minutos 22 segundos 6 centésimas. Bermio zarra, jatoze. Ona ez jomendina. Hauen urrezko domina izango dute. Urrezko domina izango dute hauek. Lehen baina jartzen dieten. Eta bandera berriz, alkatea Jose Angel Izardik eskuratuko dio. Eneko Bilbao. Patroiari. Bai, banatu duzue. Bueno, hola, bandera. Eskuratzen, emakumezko absolutuetan. Hirugarren postua, brontzezko domina eskuratuko dute, Orio B, 16:07:27 denborarekin, 16 minutos, 7 segundos, 27 centésimas, Orio Beko neska. Txalo handi bat, eta gainera, txalo biderkatua merezi dutelako, estropada, beraini eskerrein handi batean ospatu dela. Venga, horra, brontzezko domina, dute hau.
Venga, txalo handi bat. Orio B taldean entzat, jarri argazkirako. Hori da, jarri argazkirako, horra hor. Ederki. Lerro batera joan, Bai, ez, area. Han jarri, han lerroan, bale. Guazen aurrera. Bigarren postua. Euskadiko traineria txapelketan, emakumezko absolutuetan, txapeldun orde, 15-59 denborarekin, 15-49-59, Pasai Donibane, txalo, hauti ba, Pasai Tarrentza. Emetator, zilarrezko domina hauentza. Zilarrezko domina. Pasai Donibane, lerro bat egin, hori da, argazkirako, bai. Ea jarri argazkirako, bai. Oso ondo, argazkiakor, venga, txalo handi bat. Ederki. Eta zatozte honera, jarri hemen. Eta 2018ko Euskadiko traineria txapelketan emakumezko absolutuetan garaiak 15-21-60 denborarekin Orio A taldea.